bat litroko deposito batean 0,00 iru mol nitrogeno tetraoksido sartzen dira. Eta 0 gradu sentigradura arte osten da 0,1 atmosferako presioan. Momentu horretan oreka sortuz. Kalkulatu akasuan sustantzia bakoitzaren mol kopurua orekan, B atalean kase oreka konstantziaren balioa eta ze atalean KP oreka konstantearen balioa. Bueno, ba, hemen daukagu gure ekuazio kimikoa doituta, eta eskerraldean jarri ditugu ematen dizkiguten datu batzuk. Hau da, ontzi osoaren volumena, litro bat, ze temperaturatan egongo den, pasatu dugu kelbinetara, eta presioa, 0,1 atmosfera. Presio hori izango da totala. Hau da, orekan geratuko diren gazek egingo duten presioa. Bai, di nitrogeno tetraoksidoak eta baita nitrogeno dioksidoak ere. Bai, presioa guztira, totala. Bueno, eta orduan, planteatuko dugu hemen jarrita daukagun taula hau. Hemen adiraziko duguna izango da mol kopurua. Horregaiti jarri dugu hemen, hasieran izango ditugun molak, erreakzionatu eta sortuko diren molak, eta orekan geratuko diren molak. Orduan hasiko gara taula hau betetzen. Helburua izango da orekan geratuko zeizkigun moloiek kalkulatzea. Orduan esaten digute hasieran ontzira sartzen direla 0,003 mol di nitrogeno tetraoxido. Bai, oso kantitate txikia. Ondorioz, hasieran ez dugu izango produkturik, ez da? nitrogeno dioksidoa 0. Orain egin behar da taula hau bete isaren menpe. Hau da, nik dakit, koefiziente estekiometrikoetan fijatuz, mol bat di nitrogeno tetraoksido que reakzionatuko balute, bi mol nitrogeno dioksido lortuko nukela, ezta? Bueno, da? Bueno, bagauza da, gukaziera nau daukagula, baina ez dakigula hortik zenbatek erreakzionatuko duten, hau da, zenbat mol desagertuko diren hemendik. Hori dela eta erabiliko dugu isa, bai, ez ezaguna. Zer dakigu? Ba, bi substantziauen arteko erlazioa, bat bi erlazioa dela. Hori dela eta hemendik isa mol desagertzen badira, hau da, erreakzionatzen badute, Hemen bikoitza sortuko dela, hau da, bi isa, Bai, desagertu badira mol, hemen sortuko dira bi isa, bikoiztu egingo dugu. Eta jarriko duguna da zeinua kontuan hartzeko hemendik desagertu egingo denez kendu egin beharko dio dala. Isa hau hasieran daukadan mol kopuruari eta hemen jarriko dut gehi adierazteko sortu dela. Bai, sortu dela, eta orduan egin beharko dudana da hasieran daukadan kantitatea kasu honetan 0 izango dena gehitu sortu den kantitate hori kalkulatzeko orekan zenbat geratu zaidan. Hau da, orekan zenbat geratuko zait? Ba, hasieran daukadan 0,03 mol ken erreakzionatu duena. Bai, hemen jarri dugu kentzen, ze desagertu egingo da hemendik sati bat. Eta sortu jarri dugu bi isa sortuko dela. Hau da, hasieran 0 badaukat eta sortu bada, hau da, gehi bi isa egiten badut, amaieran lortuko dudana da, kasunetan, datu berbera, bi isa. Orduan, zentratuko gara, bi eta lauetan, bai? kasunetan geratuko zeiguna horekan, molko puruari dago kionez, izango da 0,00 iruken isa, eta nitrogeno dioksidoaren kasuan geratuko zeigu horekan bi isa. Bueno, behin taula beteta, orain pasatuko gara, bigarren pausura. Bigarren pausuan zer egingo dugu? Bueno, ba, elburua izango da, iza hori kalkulatzea. Horretarako, oraindik erabili ez ditugun datu hauek kontuan hartuko ditugu. Hau da, bigarren pausuan egingo duguna da, presioa, temperatura eta volumena ezagututa, eta kontuan hartuta, bi sustantzia hauek gazak direla, aplikatuko dugu PVNRT formula, gaz idealen formula hori. Hau da, formula horrekin, horekan egongo den molkopuru totala kalkulatua izango dugu, bai, NT. Hau da, planteatu dezagun. Hemen daukagu formula, presio totala direzi dugu hemen, volumena ere, ontziaren volumen osoa izango da, bai, hemen daukagu ontzia, eta orduan hemen dauden gaz partikulak beteko dute ontziaren volumen osoa, eta ondorioz presio totala dira zidugunez, ba, mol totalak jarri beharko ditugu hemen, bai, molak guztira, bider erre, bider temperatura kelbinetan. Hau da, 0,1 atmosfera, bider litro bat, Berdin, mol totalak, bider 0,0 laro eta bi konstantea, bider temperatura kelbinetan. Hau da, kalkulo egiten badugu, honek emango digu, 0,00 lau lau zazpi mol egongo dira guztira orekan. Zartu dugu ontzira azieran mol kantitate hori, eta temperatura jeitzi eta presio hori jartzean, ba, itxaron dugu eta oreka batera heldu gara. Ba, kalkulatu duguna datu hoiekin, izan da, behin horekara heltzean lortuko ditugun mol kopuru totala. Bueno, bain behin kalkulu hau egin ondoren, irugarren pausuan egin beharko duguna da, berdindu kalkulatutako mol totalak, mol totalen adierazpen algebraikoarekin. Hau da, molak guztira izango dira, orekan geratuko zaizkigun dinitrogeno tetraoksidoaren molak, hau da, 0,002 genisa, gehi sortu diren nitrogeno dioksidoaren molak. Badaukagu eneteren datua aurreko pausuan kalkulatuta, eta orduan bakarrik egin behar duguna da hortxe ordezkatu eta izaren balioa kalkulatu. Kasunetan 0,00 bat lau zazpi. Bueno, orduan orain, izaren balioa edukita, ba, eskatzen dizkiguten atalak kalkulatu izango ditugu. Hau da, bakoitzaren mol kopurua kalkulatzeko horekan, egin beharko dugun gauza bakarra da, izaren balio hori hemen eta hemen ordezkatu eta kalkulatu mol kopurua. Ta gero ikusiko dugu, zelan kalkulatuko dugun kaseren balioa eta kaperen balioa. Hauek dira ataleko emaitzak eunda berro eta mairu mol sustantzionena, eta beste sustantziaren 0,00 berreunda laro eta malau mol geratuko zeizkigu orekan. B atalean eskatzen diguna da kalkulatzeko kase oreka konstantearen balioa. Orduan horretarako planteatuko dugu ekuazioa. Formulan beti jarri behar duguna da produktuak goikaldean eta erreaktiboak bekaldean, ez da? Ezkerretik begiratuta, Hau da, eskerra aldeetik behiratzen badugu, erreaktibo bezala izango dugu, hemen daukagun hau, eta produktua izango da beste hau. Eta gogoratu, hemen berretzen jartzen diren zenbakiek, kointziditu behar dutela, gure ekuazio kimikoko koefiziente estekiometrikoekin, molekin. Hemen bi bat jarri behar dugu, hemen aurrean bi mola dira zita daukagulako, eta hemen bat, bai? Hemen ze daukaguna. Orduan orain hemen egin behar duguna da, ba, kontzentrazioaren adierazpena jarri hau da. Kontzentrazioa zer da? Ba, molak, orekan izango ditugun molak, zati volumena. Eta guzti hau, berbi. Gogoratu eta ez konfunditu askotan gertatzen delako, hemen jartzen duguna kontzentrazioa dela, ez molak. Hori dela eta, taula honetan molak kalkulatuko ditugu, baina ondoren gogoratu volumenarekin zatitu behar dugula. Kasunetan, ba, ezaigu zenbaki aldatuko, ze litro bat izango da volumena, baina beste batzuetan izango ditugu ba, beste balio batzuk. Orduan, kontuan hartu behar dugu, bai? Bale, orduan, ordezkatuko ditugu datuak. Emaitzak, emango digu, 0,00 boste hundairuro bost, edo notazio zientifikoan adieraziz gero, ba, hemen daukagun hau. Beste gauza bat aurkitu dezakeguna da, ba, leku batzuetan unitateak adierazten direla. Ez da beharrezkoa, bai? Gugutziko dugu adimentzional bezala. Hau da, bakarri fijatuko gara, ba, balio numerikoan. Beraz, hori izango litzateke gure kaseren emaitza. Orain, pasatuko gara KP kalkulatzera. KP kalkulatzeko, ariketa mota honetan, bi aukera ditugu, bi modu desberdinetan kalkulatu dezakegu. Aurrerago ikusiko dugun bezala, ariketa mota batzuetan ez dugu aukera hori izango, bakarrik egin al izango dugu era batean. Orduan kasu honetan, planteatuko ditut bi modu desberdin horiek ba praktikatzen joateko. Beraz, Kperen formula erabili egiten badugu presio partzialekin, era honetan planteatuko genuke bere formula. Hau da, nitrogeno dioksidoaren presio partziala karratura, zati di nitrogeno tetraoksidoaren presio partziala. Presio partzialoie kalkulatzeko formula hau daukagu ez da? Hau da, zatiki molarra, nitrogeno dioksidoaren zatiki molarra, bider presio totala. Badaukagulako presio totalaren datua, eta kalkulatuko dugu, Horekako molak kontuan hartuta, Bere, zatik edo frakzio molarra. Gogoratu orain, horekan lan egiten ari garela, bai? Astu behar dugu azieran edo erreakzionatu edo sortutako datuak. Zuzenean beti, KP kalkulatzen ari garen ez, orekako konstantea, orekako datuekin arituko gara. Orduan izango da, N-o biren molak, orekako molak, zati mol totalak. Bider, presio totala. Hau da, bere mol kopuru hemen jarri dugu, mol totalak kalkulatu ditugu hasieran hemen ze jarri dut datua, eta presio totala da 0, bat. Gogoratu molak simplifikatuko direla, eta orduan ba presio partzialaren emaitza izango da 0,0. 6.000 bostunda irurogeita mazazpi atmosfera. Eta orain, beste sustantziaren presio partziala kalkulatzeko, ba, bi aukera ditugu berriz ere formula hau aplikatu edo gogoratu ba, presio totala dela bi sustantzien presio partzialen geiketa. Orduan egin dezakeguna da presio totalari kendu beste sustantziaren presio partziala. Eta emaitza da 0,0 lau bi atmosfera. Orduan, ohiek orain, ordezkatuko ditugu formulan, eta ikusiko dugu haber zein den emaitza. Bueno, emaitzaren datua izango da 0, eunda Horain, esan dudan bezala, kalkulatuko dugu beste modu batera. Horretarako, erabiliko dudan formula izango da Kc horeka konstantia eta Kp erlazionatzen dituen formula. Bueno, bau da formula. Hemen daukagu eskerralean Kp adierazita, eta hori kalkulatzeko berdugu Kc bider R, 0,0 laro eta bi, temperatura kelbinetan, eta berretzailean jartzen dugu delta n. Zer adirazten du delta n? -ek? Bueno, hemen jarriko dugu eskumaldean. Bueno, ba, egin behar duguna da, gazen molen arteko kenketa bat. Eta zeintzu dira moloiek? Bueno, ba, gure hasierako ekuazio kimikoan agertzen diren koefiziente estekiometrikoenak. Hau da, Kasunetan, produktu bezala daukagu nitrogeno dioksido, orduan, kasunetan, izango dugu bimol, ez da, gure ekuazio nagusian. Eta orain, egin behar dugu ken, erreaktiboan daukagun gazen molko purua. Hau da, kasunetan, bat. Orduan, emaitza izango da, biken bat, bat izango da delta N-eren balioa. Kontuan izan, gazekin bakarrik aplikatu dezakegula kenketa hau. Hau da hemen, ala hemen beste sustantziaren bat egongo balitz, gaza estena, ez ditugu bere molak kontuan hartuko formula honetan. Bakarri fijatuko gara, gazen moletan. Bale, orduan, datu guztioie kalkulatuta, orain bakarrik egin behar duguna da, ordezkatu. Hau da, kasaren balioa, lehen kalkulatu dugu, eta bere datua izan da 0,00 bost, bost. Bider, 0,0 laro geta bi, temperatura berreunda iruro gita mairu, eta delta n kasunetan eman digu bat balioa. Orduan egiten badugu hau kalkulagaiuarekin, ikusiko dugu, gutxi horabera, mango digula 0,1 da hogeta biribiltzen badugu. Beraz, fijatzen bagara, ba, balio bera lortu dugu, ez da? Kaperen formula erabiliz, edo kape eta kase erlasionatzen dituen formula honekin.